Txan, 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 txan. Kaixo! Zer moduz gaude? Hemen naiz berriz ere zuekin, gogoratze zeatenitaz. Katixa naiz. Bai, zer moduz zaudete? Ondo? Gaur ere nere astotxuakin etorri naiz, Poxirekin. Poxi, ze belarri handia dituzun, Poxi? Ai, baina ez jarri triste. Ez txantxa bat zan. Haien ez jarri triste. Zu alekosia jaio zinen, nik ere onditxo dauzkat belarria, baina berdin da. Begira, ideia badakat. Poxi alaitzeko ipuin badaukat prestatuta. Bai, ziur gustatzen zaizula. Eta zuei ere bai, entzun nahi dezue? Torri ba, a ber, hementxe Poxi. Begira, nire maletatxo magikoan, a ber ze gauza ditugun gaur, Ipuin polipolita zuentzako. A ber, txan. Zer da? Platanoa, ez dugu behar. Pardela, zuria altzan, Poxi. Hauxe bai. Tximeleta belarriak. Ondo entzune, Poxi, eta zuek ere bai. Asko gustatuko zaizu, ziur nago. Begira, bazen behin, Magi izeneko neskatxa bat. Jatorra, alaia, ausarta, bixia, bizkorra. Zoragarria zan Magi, neri Magi asko gustatzen zait. Baina bere lagunek burla egiten zioten. Magi belarria handi, Magi belarria handi. Magi triste jarri zan. Eta bere amatxona joan zen. Amatxo, umek burla egiten didate. Zuk usten duzu, nere belarriak handiak eta zabalak direla? Eta amatxok erantzun zion. Ez maitia, begira. Zuk tximeleta belarriak dituzu. Tximeleta belarriak? Amatxo, eta nolakoak dira tximeleta belarriak? Ba begira. Belarri bereziak dira. Buruan, tximeletak bezala egan jarriko zaituzte ideia. Politak jarriko zaizkizu buruan. Egak hasiko zara eta gauza itxusiak. Joan egiten dira. Oietxek dira tximeleta belarriak. Magi pozik jarri da. Baina, eskolara joan denean, bertan lagunak hasi dira berriz ere. Begira, Magi dator! Espartzua bezalako hilea du Magik. Magi espartzu hilea, Magi espartzu hilea. Eta Magik erantzuten du. Bai zera, nere hilea belarra moztu berria bezalakoa da. Orduan lagunak esaten dute. Hala, begiratu Magiren soinekoa! Begiratu, mantela dirudi. Mai zapia dirudi. Begiratu Magiren soinekoa. Mai zapiarekin. Eta Magik esaten du. Bai zera, eske nire soinekoan, ajedrezean jolastu genezake. Bai, baina begiratu, Magiren galtzerdian patata badauka. Bai zera, esaten du orduan Magik. Eske nere behatza kuskusero hutsa da. Eta lagunak orduan. Bai, baina begiratu Magiren zapatak. Magi zapata zarra. Eta Magik. Bai zera, kontua da, nire zapatak ibiltariak direla. Bai, baina begiratu Magik ez dauka motxila. Eta Magik esaten du. Berdin zait, horrela.
azkarrago egiten dut korrika. Baina begiratu Mairen liburuak. Zaharrak dira, jende pilak erabilita. Eta Maik erantzuten du. Baina zein ondo badakizu zenbat eskuek lastandu dituzten nire ipuinak. Lagunak orduan. Mairen tripak zarata egiten dute. Mai tripa hotza, Mai tripa hotza. Eta Maik erantzuten du. Ezken ere tripitan. Orkesta bate jotzen du. Ja, baina ezken Mairen hankak lixe-lixiak eta mehemeak dira. Mai hankame. Eta Maik esaten du. Baita zera ere, ezken ni orain hankapuntetan jarri. Txiz! Eta ilargia ikutu dezaket. Bai, baina Maik belarri handi eta zabalak ditu. Zer esango dezu orain, Mai? Tximel eta belarriak dituzula? Eta Maik erantzuten du. Ez, nik belarri handi eta zabalak ditut. Eta badakizu zer? Berdin zait. Neri 5 axola. Eta Mai zoriontsu bizi da. Berdin zaio. Bestek zer esaten duten. Mai alaxe jaio da. Eta ni ere bai. Eta berdin zait. Badakizu zergatik? Asko maite garelako. Garen bezalakoa garelako. Bizitza bakarra dagolako. Eta beraz, bizi behar degulako. Bihotz-bihotzez. Ondo pasa!